Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu soluzio bateko, soluzio askotako eta soluziorik gabeko ekuazioak. Ekuazio bat da bi adierazpen algebraikoen arteko berdintza bat. Ezkerrean daukagu ezkerreko atala eta eskubian daukagu eskubiko atala. Eta osatuta dago gai askez, hau da, letrarik gabe, eta letra dituzten adierazpenak edo monomioak. Eta bi adierazpen algebraikoen arteko berdintzari deitzen zaio ekuazioa esan dugun bezala. Beraz, ekuazioak ebazteko, beti utzi behar dugu berdintzaren eskerrean letrak dituztenak bakarrik, letrak dituzten monomioak bakarrik, eta eskubian utziko ditugu bakarrik zenbakiak dituzten adierazpenak edo monomioak. Kasu honetan, ikusten dugu hemen isa gehi bi berdin zazpi. Ezkerrean letrak bakarrik utziko ditugu, letrak dituztenak. Isa, beraz, ondo dago jarrita, ezkerrean dago. Baina, bi zenbakia ez dauka letrarik. Eta hemen jartzen du letrarekin. Beraz, zenbakia jarri behar ditugu zenbakiekin. Bi hau, beraz, trasladatu behar dugu berdintzaren bestaldera, eskubialdera. Beraz, trasladatzen badegu, zeinuz aldatu behar diogu. Hemen da plus bi, bestaldera pasako dugu minus bi bezala. Zazpia ondo jarrita dago, eta orain ja, egin dezakegu zazpi kenbi, da bost. Eta isa hemen bakarri geratzen da. Beraz, isa berdin bost. Hori izango da, ekuazio honen soluzioa. Gainera da soluzio bakarra. Bakarrik isak izango du balio bat soluzio bezala. Isa berdin bost. Horregatik batzutan betetzen da berdintza hau. Noiz betetzen da berdintza hau? Egiaztatuko dugu, ondo egin degula ebazpena. Bosta ordezkatuko dugu isaren ordez eta bost gehi bi da zazpi. Beraz, ondo egin dugu. Soluzio bakarra dauka ekuazionek. Oraingoaz, ekuazionetara. N berdin N gehi bat ekuazioa daukagu. Beraz, antolatu behar ditugu letrak eta zenbakiak. Hemen ondo dago jarrita ezkerraldean N, beraz ez dugu mugituko. Bat zenbakia ondo dago, zenbakiak bakarrik dagoen lekuan. Baina N letra gaizki dago jarrita, ezkerrean utzi behar dugu, letrak beti ezkerrean utziko ditugulako. Beraz, N pasa behar dugu berdintzaren bestaldera. Hemen zan positibo, N edo plus N, beraz, aldatzerakoan beti aldatu behar diogu zeinuz. Beraz, hemen positiboa da, hemen negatiba izango da. Beraz, minus N jarriko dugu. Hemen izango balitz minus, bestaldera plus. Baina kasu honetan, positiboa denez, bestaldera negatibo bezala. Beraz, antolatuta daukagu ekuazioa ja. Bat N ken bat N, edo N ken N, da 0N. Eta berdin bat. Beraz, ekuazio berezi bat daukagu. 0N berdin bat. Beraz, honek esan nahi du. Edozein zenbaki bider 0 eginda eman behar digula bat. Baina hori ez da inoiz gertatzen. Ezin dugu zenbaki bat 0 biderkatuz ematen duena bat. 0 bider bat da 0, 0 bider bi da 0, 0 bider hiru 0, baina inoiz ez da bat. Beraz, kasu hauetan ez dugu soluziorik izango. Horregatik adierazten da E eta tatxatua. Beraz, inoiz ere ez da beteko ekuazio hau. Hemen ordezkatzen baduzu balio berdina, edozein balio berdinaz,
inoiz ez da emango berdintzao. Horregatik, ekuazio honek ez dauka soluziorik. Eta gainera, erabili dugu n letra. Normalean erabiltzen da ekuazioak ebasteko isa, baina ere erabil daitezke edozein izki. Normalean isa erabiltzen da. Hemen daukagu beste ekuazio bat. P gehi P berdin P 2P ekuazioa. Beraz, hemen daukagu P eta P ondo daude jarrita, bere lekuan, eskerraldean, baina 2P letra daukanez pasa behar dugu eskerrera ere bai. Beraz, hemen positiboa denez, bestaldera negatiboa izango da. Beraz, daukagu P gehi P, kenbi P. Aldatu degulako lekuz, kontrako zeinuz. Eta eskubialdean ezaigu ezer geratzen, beraz berdin 0. Orain ja, egin behar dugu P gehi P, da 2P, eta kenbi P. Hoberena da beti, batzea lehenengo positiboak eskerraldean, hemen. Eta eskubialdean jartzea negatiboa. Arazorik ez izateko. Beraz, 2P kenbi P, hori da, 2 kenbi, 0P. 0P berdin 0. Hau da, zenbaki bat bider 0, berdin 0. Hori beti betetzen da. Hemen sartzen bat zute bat balioa didez, 0 bider bat, 0, 0 bider bi, 0, 0 bider iru, 0, 0 bider mila, 0. Beraz, P izan daiteke edozein balio. Horregatik jartzen dugu horrelako arkutxo bat vertikalki. Horrek esan nahi du edozein balio hartu dezakela P letrak. Beraz, ekuazionek soluzio asko izango ditu. Beraz, beti beteko da ekuazio hau. Hemen daukagu beste ekuazio bat, bi isa gehi bi berdin 6. Bi isa ondo dago jarrita letrarekin. Plus bi ez. Zenbakiarekin joan behar delako, beraz, eskubiko atalera pasako dugu. Plus bi da hemen, beraz, aldatzen badegu lekuz, aldatu behar dugu zeinuz. Plus bi bestaldera minus bi. Eta hemen ikusten dezuten nola minus bi jarri dugu 6aren eskubialdean. Beti positiboak lehenengo eta gero negatiboak. Beraz, daukagu, bi isa berdin 6 kenbi da 4. Eta orain ikusten dezute isaren aurrean daukagu bi balioa. Biderkatzen dago, bi bider isa da. Beraz, orain, isa bakarrik usteko, egin behar deguna da bi hau bestaldera pasa, azkeneko pauso bezala, eta beti pasa behar da zatiketa moduan. Hau da, bi bider isa, beraz, bider hau zati egitera. Beraz, 4 zati bi. Eta 4 zati bi da bi. Isa berdin bi. Hau da, ekuazio honen soluzioa. Soluzio bakarra da eta batzutan betetzen da. Noiz betetzen da bakarrik isa denean bi. Ordezkatzen badezut hemen, bi bider bi da 4 gehi bi 6. Ondo ebatzi dugu ekuazioa. Gero gogoratu, pauso batetik bestera, beti ekuazioak ditugu eta dira ekuazio beti baliokideak. Edozein pausotan, isaren balioa ordezkatuz berdintza emango du. Horregatik dira baliokideak. Gero daukagu adiz horrelako ekuazioak ere bai. 4 bider parentesi artean n gehi bat, berdin 4n gehi 4. Beti parentesi bat ikusten badezute, egin behar dezutena da lehenengo pausoa parentesia kendu. Hori da lehenengo pausoa beti ekuazioetan. Beraz, 4 bider n da 4n, 4 bider bat da plus 4. Berdin 4n gehi 4. Eta lehen bezala orain antolatuko ditugu monomio hauek. Beraz, 4n ondo jarrita dago letrarekin, plus 4 ez dago ondo jarrita, zenbakiarekin joan berdelako, beraz bestaldera, hemen da plus, bestaldera minus, beraz 4 ken 4 izango dugu hemen, 4 ez dugu mugitu behar. Hemen pizkat kokatu dugu hemen eskerraldean 4 hau, arazoak ez izateko, beti lehenengo positiboak gero negatiboa. Gero hemen daukagu 4n ere bai lekuz aldatuko dugu.
zenbaki atala dagoelako. Letra dituenez, letrarekin jarri behar dugu. Beraz, lau n bestaldera, lau n ken lau n da 0n. Eta lau ken lau da 0. Beraz, 0n berdin 0. Eta lehen esan dugun bezala, hemen edozein balio hartu dezake n letrak. 0 bider bat da 0, 0 bider bi 0, 0 bider mila 0. Beraz, n soluzio asko izan ditzakegu. Enek edozein balio hartu dezake. Beraz, beti beteko da ekuazioa. Eta bukatzeko hemen daukagu beste bat, bi bider p ken bat, parentesi artean berdin bi p ken bat. Parentesiak kenduko dugu, beti lehenengo pausoa ekuazioetan, bi bider p da bi p, eta bi bider minus bat kontuz, plus bider minus da minus. Bi bider minus bat da minus bi. Berdin, hemen ez dago parentesirik, aldeketarik ez da egiten. Orain, antolatu behar dugu ekuazioa, eta bi mugimendu egin behar ditugu. Zenbaki hau, pasa behar dugu bestaldera, zenbakiekin egoteko, beraz, minus da hemen, bestaldera plus. Beraz, daukagu bi, eta minus bat ez dugu aldatu behar, zenbakia delako. Beraz, bi ken bat da bat. Jar dezakegu ere bai minus bat gehi bi, baina arazoak ez izateko beti orden hori jarri lehenengo positiboak eta gero negatiboak. 2p hau aldatu behar dugu lekuz ere bai, beraz, minus 2p. Hemen positiboa, hemen negatiboa. 2p ken 2p da 0p. 0p berdin bat. Eta lehen esan dugun bezala, ez dago zenbakirik 0 biderkatuz emango duena bata. Beraz, ez dauka soluziorik ekuazio hau. Beraz, inoiz ez da beteko ekuazio hau. Bale? Hau da, soluzio bateko, soluzio askotako eta soluziorik gabeko ekuazioi buruz jakin behar dezutena.